Eta nuntzaoan baildekue. Ibexe. Egunon ta hostixe! Ondi erretiratzea, ala? Ez uste dela, erretiratzen? Txekor pute hoxe. Dios, esan dek! Bigoti ondo beratzez gela, Bueno, gaztetan, txaldiaz ezatez itiagan. Arrazoi daukek! Bueno, aclaro! Ire kuadriako una jatzogoi baxen hilde azalduan. Zeu ze baldakik? Unai? Ze unai? Eldu xegani? Puta, soria itotu alaizo! Porko lartzak unai de! Erantzuko alde, ikakaluan! Nik zakago nean, azken ikusi nean danak aldute zabian da. Hori bai, ligaino omentzean. Sinistu xopa. Zezan de? Liga bentzula? Da? Jadearo. Nola entzian, ba? Dios, dertatoria ju! Bale, bai, barkau. Da? Azkenan noiz ikusioan. Nik atzena ikusi neanin, plaza arxentzagoan. Bategatik gerreki geldute. Zen egin! Nahi. Gezurre! Ze gezurre. Nik azkena ikusi neanin, taberna sartzen inizuan gutxi. Ari zeman egin, harritzeizte eta erna kanpune hotia. Itzaia, zein gozian, baina justu torri banin, bete inoan aforu eta ezin inizuan gutxi pasatzen. Irurta emeretzi, irurta emeretzi, laroi... Gabon! Kuadri bago esati ze importaz agir, baten faltan ezerretza pasau. Bete eta zio, gero nahi. Venga, bateatik, horiek. Irurta emeretzi, irurta emeretzi, irurta emeretzi, irurta emeretzi, irurta emeretzi... Ega. Gezurre! Benetan inaukela, Are poti bukatzea martxentzian. 10 euro jarritxean potin da iruzuritu mantziban. Zezuritu zio, kombinagoen aina. Bai, hori izan da alaxek. Inatu nalaiz! Brazoria! Txagia, pa. Bueno. Oina aldeindula, forun zertzio, pa. Ligatzi oso erreza. Konta ebisketa, ber. Txai musika da, zean bildeta gotean. Iki betiko, gaztin kantu da, Brigadea, Rotten, Ento Sarmiento, Gazea beste nola grupua, rockekua. Arte deze? Ai, horiek. Koño. Zitzi, arte nondo, gazte. Gezurre! Iluste benetan igatzo juerrein maldeman gaur biziletan ibiltza jungo nitxala. Asko biltzara ez, biziletan? Bueno, bere gara zen hor turre irabazenean da, oin jairo bueltako eskor batzu ematetxean. Gezurre! Ze gezurre, ni laneti ertenean. Ziarroa piztunean da kostunena unitxan gozaltzea. Taino ikusi aloan. Birin ez. Bizikletein gutxixo propoa, ire buruin pregupa erko pagexo.
Bada izan ahal izuen bizikleta honen. La, hostia, gaur gaben jende ekilibrizio gehiago zaukean. Gezurre! Ja, behin gainero izena, baina benetan, gauza hundik ez. Ordozkan morate hoxek ze, Iba, justu leheno eroen hau, goztinen abide, baina jaiki da tita gozaltza guno. Gozaltzea, ordosetan gogo bitzaldepa. Ni amaiek arte no soy persona. Ze gozalduek, Vale, lasai. Iba, eusein etxetan janlikena, Ola, ez berezik ez. Ona, Bastian. Te favorez, kafe deskafinaue, leche de soja hotza eta espumaipe, Mateo izen da zela, eta gero tosta integrala, zenteno beltzakin, aguakate horixekin, da bota segura ez bide bizke. Mucha toia. Illa potro de honatxok. Gezurre! Goztinetik gauza batzuk hartu nitxan. Txartuan ba. Goztineko delikatezena. Na aldek. Ia, azpitos, arrizte berroi goztin, ahorez. Hostia, azkarra ba, hostia. Zer uste, mutzan atorre zela o? Nola kontura itzan hildeko azaldu ala? Moskor batek esan zitean. Tabarnako porteruk esan zitean. Neure behixein ikusinean. Ta nuntzaoan ba hildekue. Ibexai. Hostia, dituen berni ala ustenean ni. Y aunque no me conocías, hoy es noche de sexo, voy a devorarte, nena linda. Hoy es noche de sexo y voy a cumplir tus fantasías. Hoy es noche de sexo y voy a devorarte. Lo sentimos, ha habido un error al calcular la ruta. Esta noche No se pudo encontrar la ubicación de Legorretaco Putechea. Canela, ese